Laburbira 51 herritarra iritsiko da, bueno, horrek emuten zo zabalkundia film laburrei, gainontzean komertzialki zaila izaten daue film laburre bidie, nola ikusten duzu laburbira ekimena edo? Ekimen, osea, oso beharrezkoa laburren kasuan bereziki, ze irtetzen dira apur bat ja logika industrial horretatik, eta orduan zorionez badauka alderdi on bat, dala ez daukala zineetan egon eta gero desagertzen danan zentzu hori, baizik eta dauzkala laburbira moduko ibilbide alternatiboak, ezta? Orduan niretza da, jo, 51 herritara eramatea hainbeste, bueno, laburbilduma hau, niretza da dauka balio bat ikaragarria eta da modu bakarra publikoak, kaleko jenteak ikus dezan labur sorta hau. Guretzat garrantzi handikoa da, azkenean, pues, zinea, pues, leku askotara heldu behar delako eta, pues, kultura delako. Bai, joder, guretzako kriston lujoa da, azkenean laburrak ikusteko egiten dira, laburrak ikustea ez da erresa izaten, ez dira ia inon aurkitzen, eta bueno, horrelako, ez, horrelako Euskal Herriko bira hau edukitzea, ba, bueno, guretzako kriston lujoa, eta bueno, erabat eskertuta. Aukera itzel bat da, bai, izugarrizko aukera, zorionak zuei, benetan aukera hau eskaintzearren. Kasu hontan, nere kasuan behintzat, izango zen modu bakarrenetarikoa, ba, jendeak, film hau ikusi ahal izateko, ez? Eta orduan, ba, pozik eta zoriontsu. Jo, ba, ikusi nabanean 51 herri ziala pila poztu nintzen, ze egia da, azkenean guk lanak pila kostatzen da halako lan bat aurrera ateratzea, eta gero, claro, guk erakutsi nahi dugu, eta askotan ez dugu topatzen nun erakutsi laikegun gure proiektua, eta laburbira bezalako ekimenak, ba, ezinbestekoa dira guretzat euskaraz gainera Euskal Herriko txoko desberdinetara eramateko eta jendeak ikusteko. Bai, ederto, hauxe da, bai.